Reforest Lau 0. Baso hondakinak ontzi adimendun eta jasangarri bihurtuz. Baltzenekien baso hondakinak askotan zaborkisa ikusten direnak produktu berritzaile eta jasangarri bihur daitezkeela? Gaur, Reforest Lau 0 proiektua aurkezten dizuegu. Teknologia, ingurumena eta formakuntza uztartzen dituen ekimena, gizarte ekonomia eta ekonomia zirkularra sustatuz, hondakin horiei bigarren bizitza bat emateko. Proiektu honen helburu nagusia baso hondakinetatik, hala nola inausketa eta baso garbiketa lanetako hondakinetatik, zelulosa lortzea da ontzi adimendunak fabrikatzeko. Ontzi hauek, inprimaketa funtzionalaren bidez, temperatura eta hezetasuna bezalako parametroei buruzko informazioa eman dezakete. Gainera, gizarte bazterketa arriskuan dauden pertsonei eta lanbide heziketako ikaslei laneratzeko aukerak eta formakuntza eskaintzea du helburu. Nola funtzionatzen du prozesuak? Proiektuak ikastetxeak, gizarte ekonomiako enpresak eta zentro teknologikoak biltzen ditu fase ezberdinetan lankidetzan aritzeko. Hondakinen bilketatik hasi eta sentsore adimentsuekin inprimatutako ontzien fabrikazioraino. Berrikuntza irekiaren eta talde lanaren adibide garbia da, balio erantzi handiko produktu jasangarriak sortzeko. Lehen fasea, bilketa eta analizia. Malerreka Common zerbitzuak gizarteratze eta laneratze mikrokooperatiba arduratzen da baso hondakinak hainbat eremutan biltzeaz. Ondoren, Don Bosco ikastetxean, ikasleek hondakin horien ezaugarriak aztertzen dituzte zelulosa lortzeko egokiak diren zehazteko. Prozesu honek, hondakinen kudeaketa jasangarrian eta landa eremuetako ingurumen arazoen murrizketan laguntzen du. Bigarren fasea, zelulosa lortzea eta diseinua. Lab paperren laguntzarekin, hondakinetatik kalitatezko zelulosa lortzeko prozesua optimizatzen da. Jarraian, Don Boscoko ikasleekin lankidetzan, ontzi ekologiko eta biodegradagarri bat diseinatzen da, loreontzi bat adibidez. Tinta jasangarriekin eta temperatura naiz hezetasuna hautematen duten sentsoreekin inprimatuko dira. Hirugarren fasea, inprimaketa funtzionala eta probak. BC Material zentroak tinta jasangarriak garatzen ditu ontzietan sentsoreak inprimatzeko. Iruñeko salestarrek, Salesianos Pamplona, inprimaketa probak egiten dituzte hainbat teknika erabiliz. Serigrafia zilindrikoa, serigrafia laua eta tampografia, temperatura eta hezetasunari buruzko informazioa denbora errealean transmititu dezaketen sentsoreak txertatzeko loreontzietan. Azken fasea, ebaluazioa eta transferentzia. Azken produktua, ontzi adimendun eta biodegradagarria, Malerrekako landare aztegi batean probatzen da. Landareak ontzi horietara aldatzen dira eta haien portaera monitorizatzen da. Gainera, formakuntza eta hedapen jarduerak egiten dira, emaitzak partekatu eta bere aplikazioa beste sektore batzuetan sustatzeko. Zer lortu nahi dugu proiektu honekin? Baso hondakinei balioa eman eta ingurumen inpaktua murriztea. Lehen sektorerako ontzi adimendun eta jasangarriak sortzea. Berrikuntza, ekintzailetza eta laneratzea sustatzea, batez ere landa inguruneetan gizarte bazterketa arriskuan dauden pertsonena. Ikastetxe, gizarte enpresa eta zentro teknologikoen arteko lankidetza bultzatzea. Honela amaitzen da gure bidaia, elkarrekin hondakinak aukera bihurtuz. Sortzen dugun ontzi adimendun bakoitzak itxaropen mezu bat eta etorkizun berdeago bat dakar berekin. Izan gaitezen aldaketaren parte. Elkarrekin etorkizun jasangarriagoa eta itxaropentsuagoa loratzen dugu.